Kaixo ongi etorri enpresarian telebistaren elkarrizketa saiora, dakizuen bezala Bai Euskari elkartearen proiektua da enpresarean eta proiektuaren helburua da euskaraz lan egin nahi duten enpresen eta profesionalen arteko harremana eta elkarlana sustatzea. Gaurkoan, iazko enpresarean azokaren barruan egin zen arin lehiaketako enpresa irabazlearen ordezkari badugu hemen gurekin, Chaos Team Companyko Eneka Iribarren. Kaixo, Eneka. Kaixo, Esan dut, ezta, arin lehiaketako irabazleak izan zinatela iaz, enpresarian azokan, Open PSI edo PSI edo nola esaten den proiektuarekin. Konta iguzu pixka bat, zertan datzan proiektu hori. bai, kaixo. Bai, guk iraz genuen OpenSci proiektuarekin, eta, gulanan hasi ginen OpenSciekin duela 2 urte gutxi gorara, eta hasi ginen, lehenengo genuen ikerketa txiki bat ikusten, zein zegoen gaur egungo arazoak, zein zian, eta kontuatu ginen, arazo mentalak geroz eta kasu gehiago dela, eta arazoa geroz eta larriagoa zala. Eta, ospitaleak erabasaturatuak zeudela, itxaronaldiak psikologo publikoetara bai oso luzeak ziala, eta hortaz, egin genuen zen, gure proiektuarekin hasi, horri erantzun bat emateko. Beraz, guk ite duguna OpenSciekin da inteligentzia artifizial baten bidez, aurre diagnostikoak, arazo mentalei, arazo mentaleko aurre diagnostikoak eskaintzen dituen agente bat sortzen ari gea. Eta, Mhm. hori, oraintxe bertan prototipoarekin martxan gaude, depresioarekin hasi gea, eta hori, baina, hemendik denbora batea, hori, arazo mental guztiak aurre diagnostikatzen dituen agente batekin lanean gaude. Eta hori gero webguneren baten jarriko duzu edo nola... Bai, gure intentzioa da ospitaletan sartzea eta ospitalak erabiltzea, profesionalei laguntza bat ematea aurre diagnostiko hauetan. Bai, ospitale, bai ambulatorio, klinikak. Mhm. Eta iaztik hona, zer garapen izan du proiektuak? Hori, iaztik hona gauza asko pasaia proiektuan, lehenengoa, lortu deula inteligentzia artifizialekin, depresioaren prototipoa martxan jartzea, ja depresioa neurtzen duen prototipoa dakagu, beraz, horrekin aurre, pauso bat aurre eman deu. Gero bai egon gea Korean, ikerketa bat egiten ospitale batekin osasunaren digitalizazioaren ikerketa bat. Eta orduan horrekin asko ikasi dugu gu jakiteko gure proiektuarentzat ze pauso eman behar dian, eta hori, hortik hona goazte psikologekin juntatzen, jende berria ezagutzen eta mundu honetan sartzen sektorean. Mhm. Eta etorkizunera begira, ze aurreikuspen duzuen, nola garatuko da proiektu hau? Gutxinaka pasoak ematen aurrera, ja depresioa dugula martxan, antsietatearekin ere jarriko gea garatzen. Hori, oraintxe bertan gaude validazioan, validazio fasean, bai psikologekin, ospitalekin juntatzen eta hori dena, eta gure ideia gu nahi deuna da, ekipoa indartu, ekipo aurrea, oraintxe bertan Erik eta ni gaude, 2 pertsona, baino hori nahi dugu psikologoa sartu, ekipoa handitzeko, eta gure asmoa da, Ana, dela gure agentea deitzala, Ana ospitaletan sartu eta hori, bertan egotea lanean ospitalekin eta laguntza ematea profesionalei. Mhm. Beraz, izenare jarri duzue, Ana da zuen Bai, laguntzaile hori, adimen bai, artifizialeko laguntzaile hori, ezta? hori da. Nola sortu zitzaizuen ideia, hau sortzeko ideia? Goaz eginean bigarren kurtsoan gaudenean, unibertsitatean, programa batian, eta, hasieran hasi ginean psikologia infantila lanean. Iruditzen zagolako, inteligentzia emozionala, ez zaila ematen umei, eta, azkenan hasi ginean, ikerketa egiten, alde batetik bestea entzuten jendeai eta kontuatu ginean, COVID-19 ondoren, umeetan, inteligentzia emozionala landu behar dela, baino, arazo mental pilo bat zeudela, eta hori, hasi ginean ideia pixkat ikusten tal, eta azkenean ikerketarengatik iritsi ginean publiko handiago batea, eta hori eta horra hasi ginean ja lanean, gero justo inteligentzia artifizialako hor momentu horretan kriston boom izan zuen, eta horrekin hasi ginean loturak iten, eta azkenean jenderekin
elkarrizketak iten, iritsi ginen ba ideia horretara. Mhm. Anak, ez dakit, euskeraz badakien, zein leku duen euskarak zuen proiektuan? Bai, oraintxe bertan, ez daki euskera, oso zaila ikusten delako, ba, bueno, momentuetan inglesez dago entrenatua, ez dago ezta gazteleraz entrenatua, baino, bai iruditzen zaigu kriston garrantzitsua anak euskeraz jakitea, eta horretan ere bai lanean bagaude, ze azkenean, Euskal Herrin gaude, eta bakigu ere ez arazo mentalak tratatzeko, ba hori, jende asko erosoko sentitzala bere ama hizkuntzan hitz egiten, beraz hori, momentu honetan lanean gaude bai gazteraz eta bai euskeraz integratzeko, baino hori, hori gure buruan dago eta badakigu lanketa hori ere egin behar dugula, azkenean jendea erosoago sentitzeko eta Euskal Herrin gaudelako agente agente hau euskaraz entrenatzen. Mhm. OpenSci da proiektu bat, baina zuek Chaos Team Company enpresa horretan badituzue beste proiektu batzuk, ezta? Konta iguzu pixka bat, zer dan Chaos Team Company eta zein proiektu dituzuen eskuartean? Bai, bueno, ba, Chaos Team Company da, bueno, nik ikastet lidergo innovazio eta ekintzailetza, eta, bueno, da Mondragoneko karrera unibertsitateo bat, eta, bueno, iteuna da, lehenengo urtean, enpresa bat konstituitu, eta gradu horretan, 4 urteetan, enpresa horrekin, proiektu ezberdinakin, eta, bueno, osea, enpresa horretan lan egiten dugu. Eta orduan, ba, bueno, bai, urte guzti hauetan, bai, proiektu ezberdinak landu ditugu, gai desberdinak landu ditugu, eta, bueno, oraintxe bertan dauden proiektu ezberdinak, ba, bueno, horietako bat da 10 Laos, dala resina, bueno, surf tableko resina reziklatuarekin, enpresentzako produktu pertsonalizatuak ite dituen proiektu bat da. Ba, bueno, enpresak eskatzen dituna, pues, bueno, reziklatzeko resina hori eta ez botatzeko. Gero dakagu Adiez Olimpia, dala magia ikustaldiak, eta ite dituztena da euskeraz egin ikuskizun horiek, ja, bueno, gaur egun hori, euskera hori, mago asko gaztelera pasa zian eta hau egin dena da, ba, euskarara berriz pasa eta umeentzako ikuskizun horiek euskaraz eman. Gero ez dakagu bai indartu, dala moda pasarelak, komertzio lokalei eta diseinadore lokalei garrantzia emateko eta aukera bat emateko ebentu horietan. Eta bueno, beste gai batzuk bai egea lanean, baina bueno, gutxi gorabehera horiek dira beste proiektu batzuk oraintxe bertan martxan daudenak. Mhm, oso ondo, proiektu asko orduan dituzue eskuartean, ezta? Bai, Pentsatzen dut taldean kide asko izango zaretela, hori guztiak martxan izateko. Zenbat bai. kidek osatzen duzue Chaos Team Company? Oraintxe bertan 10 pertsonak osatzen dugu. Mhm, oso ondo. Zuek gazte ekintzaileak zarete, ezta? Gainera hasieratik hori ikasten hasi zarete, nola ikusten duzuen lan mundua eta batez ere ba zuen sektorea, zerbitzuak eta eskaintzen dituzuen zerbitzuen sektore hori. Bai, ba, bueno, mundua orain erabat aldatzen dago. Osea, egia digitalizazioak induna da, ba, erabat egotea aldatzen, eta egia da, ba, alde hortatik igual, aldala, pues, kontra bat egon, ba, erabat aldatzen dagoenean, ba, ez dakazu estabilidade bat bezala, baina egia da, aukera pilo bat aldituzula bilatu hortikane bai, eta gure aldetik, ba, hori, aukerak bilatzea, ikustatzen dian arazo berria, nola lagundu sozietateai, eta hori, digitalizazioa ere, ba, erabili ez jendeai lanak kentzeko, baizik eta ba hori laguntza bat emateko eta jakiteko nola konbinatu digitalizazioa lanarekin. Eta hori, ba diez oso abilibili hartzea, baino bueno, azkenean eraldaketa horretara adaptatzen baztea, ba hori aukera oso politak aldia aurkitu horre bai. Mhm. Oso ondo, Eneka, mila esker, enpresarian telebistan izateagatik, Zuei. eta hurrengora arte. Vale. Agur. Agur.